Bermeoko udalak segurtasun uhala eta haurrak lotzeko sistemen erabilera sustatzeko kanpaina jarri du martxan. Udalerriko bide segurtasuna hobetu asmoz, udaltzaingoak aipatutako kontrol kanpaina burutuko du herriko kaleetan urtean zehar egiten dituen trafiko kanpainen barne. Kanpaina honen helburua ibilgailuen gidariak segurtasun uhalak zein haurrak lotzeko sistemak duten garrantziaz kontzientziatzea da. Izan ere, istripuren bat izanez gero, bide segurtasuneko ikerketa ugarik, segurtasun uhalik gabe gidatzeak lesioen larritasuna nabarmen areagotzen duela egiaztatzen dute. Horrela, udaltzainek hainbat kontrol esariko dituzte herriguneko hainbat txokotan segurtasun sistema horien erabileraren garrantzia ohartarazteko. Lehentasunetako bat haurrak babestea da. Horretarako, erabiltzaile horiek lotzeko sistemen erabilera eraginkorragoa lortzea esarri da helburu gisa.